Arratsaldeon, danoi, ongi etorri izan zaituzte. Eta horretik batiz bat zinegozki maien, beti azkeneko batzorde dutan esatetana, iaki audirak eta bat hartzean, notatxo bat ekarri du hor mikrofonon, mesedez, arrezuetan klaro nahi zen eta mikrofono aurratuta proba bat ekiko. Beto nola nintzen itzeken nola entzute zuten, beto nola nintzen itzeken da nola entzute zuten. Rehatzin, beste bat lan bat eken nahi da, beti ordora zitik zutetau, eta nola gatozen horra ditiken, eta ustaietzen meteke gauden, eskertu duen zuteke, agintzien, detaletxo mundatzen dude, ez dut egin gainea, agindu izatela. Eta hori izan da, sartuko gara, gartu udar osoaren oiko bilkuran hasiera. Eta aurreneko mundu eguneko lan zerrendan daukaguna da, aurreko bilkuretako aktaren onespena ala badagokio. Agia itzeken, 2008ko uztailaren 29an udal batzaprenoak egindako ohiko bilkurako akta. Honen buruz batek zerbait orkesatzeko, komentatzeko, aldatzeko. Bai, Josekoakin? Ez, gu biok eta egitearena erabaki zuzena dela iruditzen zaiguna, bakoitzak esan deko dala bertan izlatzen denako eta eta mazalarte usagun, eta bizin izan zegoen gaiten zego maitezturen ditzen, atxortu lorezten. Bale, uste, dano bertek metatzen da, bale, eskarrik asko. Bosketa eko orduan, akta honen araberan, alde gotu, batez, onartuta. Zatzegariaren puntua. Lurzoro ez urbanizagarria eta araudi orokorrari dagokion azkoitiko aro sozialaren laugarren aldaketa puntualaren behineko onespena. Gana, edizuni. Bai, bueno, ezango dugu laugarren aldaketa hau, aro sozialaren laugarren aldaketa hau 2018ko otsailin eta 8 hasi gendun gai bat dugu. Eta, pleno askotan zati desberdinek pasau ditu, batzuk behin-behinekoz, eta beste batzuk behin-betikoz ebai, gero anulautuko izen die. Ezango dugu, hasiera batien, bost eremu bezala hartzen zitula honek, eta lehenengo aldiz onartu genitunin, eta kopure bialdu gendunien, handik etorri ziren, hiri lurzorduei zagokizonak ondo zeudela, eta behin-betikoz onartzeko modu zeudela, baina lurzordu ez urbanizagarri zegokizonai aldaketa batzuk inbertzila, eta baike, pozgarreko ere izango duguna, izarre jandalo, hori ere lurzordu ez urbanizagarri sartzeana, horreke beste aldaketa batzuk bertzitula. Orduan, esperientie hasieran bat zana, iruzatik egin gendun, ezango dugu hiri lurzorduei dagokizona ja behin-betikoz onartute daukeula, eta hurrengo geneukena zan behin-betikoz onartzeko moruen, izangoa lurzordu ez urbanizagarri dagokizona, eta baike, hemen irizpinak ezaten bezala araudi orokorra ez egokizona. Hori deklaratzen ambiental estrategika etorrik ez zegoen eta onartzeko modu zegoen, eta dano dakilun bezala, gai honek, errexen sortuzun, eztabaidi sortuzun, engenitun egin beharreko bilerak, eta bai hor, elkatik esan zuen, behar, adostasunez balimazadon, gai honetik aurrera etzun da zehinuko. Orduan hori ikusiken, hirigintzako batzordiek egin die, eta entzana izen zan, hasieran zauen hori, albidetzezuna, bai, ezango dugu ipintzan, eta baita azkaraten, RCD-ko plantak ekie albidetzezuna, ikusike, errexen zauen eztabaidakin, engenitun aldaketak, hori dana ezeztatzeko eta hori posible ezekeko. Aldaketa horiek egin engendun batzorde bat, batzorde hortan bai atxeritzuk eta baita azkoitia baike beste aldaketa batzuk proposau zituen ekie, hori agustun egin genuen. Eta, ez agustunez, hori egin genuen uztaili, agustun egin genuen pleno bat, beste batzorde bat, baina aldaketa hori edanak txertaute, eta, pleno honta aiatzegea, lehenko aztien egin genuen lurraldeko batzordien, eta nik uste, politikoki behintzet, alkatiek esan duna betetzeala, batzordi behintzet, hau batez onartu zalako, arauzin zidea sogen aldaketie, entako aldaketa danakin,
pleno honta ekartzia. Orduan planteatzea duguna da, aldaketa horiek, arauz guztiak lurzoru ez urbanizagarritzenak eta araugi orokorrenak onartzie behin-behinekoz, behin guk onartute, baki onartu berdeu, onartu irizpen hontan dago bintzet, espedientie Euskadiko hirigintza antolaketa batzordea bialtzie, hori da kopure bialtzie, eta baki espedientie 30 egunez erakusketan egongoa, nahi zeizko reklamaziozuko gainean izeteko. Orduan 3 puntu esek takazkin gau irizpen. Zerbait komentatzeko, egin? Beste talde hori egin ditugula ekarpenak, onartu dituzuela ikusiki, baietza bozkatuko dugu, aurrengoan egiten dituzuen aldaketak beste taldei ere aurretik argitzen dizkigu zuen eta herrian ez dugun horrenbeste astoratzen. Eta gar puntu horretan interesa duten pertsona ditugula ikusiki, gure ekarpena luzatzeko aprobetxatuko dut, ez da zaizko importantan kopiazio duzken handi edan da, eta aprobetxarez, gure ekarpena ikusi ez da zen. Ikusten dituzuela gorriz da gure beti da, eta txaute da horra barriz bakentzekoa. Gobernutik autorren propostia, aldaketia puntu marku markado aldaketa hoxe eta batzak ikusiko zuen baina, zean, odar horretan, duzu batzuk prohibitzi eskatzen da. Arazo horreko pagina dugu zuen arrazperatik. Eskerrik asko Janire, zerbait izateko? Bai, Bildutik bakarrik gitu, alakotado bisien hori atorren hau dala, eta ze bide eman ditun, osakoak inek aipau du, errexen sortu zen izkanbile, ondik akordatzea, apirik ganden, konfinaute, da nola ez nago ginen batzuk jamadaz, batzapet, eta albistez jositek. Osakoak inek izan duen bezala, gurire guztokuri gurbe horako iragaki bat, eta ondu kontrastatzie, reformatzie, bai oposizioko taldi da bai bete gobernukiri, porque aipagarrixe da, honen berri ez dago genula udal batzarako gehien guk. Behatzi zinogotzik erregin honek gainin ezarez. Zango zute, dokumentazioen bat zagoela, baina laupa bostitz eundaka horren hartin, nokola bezala, behatzi zinogotziri bintzet pasau bintzizko. Hori aitortzen gura, dala hasi zentzen. Baina, albiste hori izautute, bai oposizioko alderdixek, azkoitea baike hasieratik nahiko kontra garatu zen, da gure bai, da beste jende askore bai, askoitiko herrixek esan zizuen proiektu honi, bai arendarran banaku, da bai plataformak, hamen ikusitu batzuk ordezkaxe bat daudela, da irutzizago horrek dutzazuela hau dago hau atzea itia. Hau batekotasune, lehenengo gometik, eta hori nahi bazan, ez da hori azkarretxilek edun, baina, posa eman zigu mintzet, ez da saio hori antolatzea. Irutzizago, herritarra jentzutie ezinbesteko dela, horako gaixetan, da hor, danoko giriuk genuen gure iritzisek martekatzeko. Halare, ez da horrekin garbi edu zen, arau suizidiasun aldaketa orokor baten berra badagoela. Arau suizidiasun behosek eskau gide, berri ikusketa orokor hori, deritzizako, oin herrixei entzuntziko bezala, modakita horretan berritze herrixei hitzen mamertzakoela, eta parte hartze prozesu baten bitartez arauen aldaketa berrixei bat dola. Bestalde, bai aipau, nik eskarrak nahiko nizko geman, bai errentarra eta bai plataformai, bazkenin herrixe antola bai ez borrokatzonin gauzen lortzeia, da prestixo horren erantzunera gaur hemen bozkatza guzen testu bai. Guk azeratik hau genuen garbi honen aurka dela, ondik inola jarraitze dugu, da gure proposamenak aintzat hartu egin egin, batzordin gure ordezkaxek bozkatzen bezala, pleno ondane alde bozkauko dugu. Beste egiz, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuaz komentatzu dena. Nik esan asko itzin dugu, pleno asko pasau ditu gai honi buruz itzenez.
bueno, bai, atzera gurek ere, gozan ekekero nahi egiten gozedanak, nik uste bere garaxen gai honek artentzunik nahiko azkar esan zala adostasunik ez baina mazauen aurre atzala segiko, eta gaur zorionez, adostasunek lortu dugu. Era batea, egoztea, baina nintzen lortu dugu. Ni horrekin gelditzen naiz, eta ez dut zera. Vale, eskarrik asko. Beste ino bezko peso zenzateko, mosketik gau, horrego batuk. Dago batez, onartuta egritzen. Eta hirugarrengo kontra sartzea. Honela dio. Azkoitiko kale nagusia, Daroi irekinaren birgaitze lanak egiteko Azkoitiko udalanen eta Bizesaren arteko hitzarmena balio gabetzea. Bueno, hemen handamasun itxi ezautze du bezala nagusia Daroi. Gobernu honen lehenetako ekipu izen zen, horri hartzan irten bideik egokine topatzien. Garri zegoen hor, subsidiarioki udalak koste handi bat asumiute zeukela, eta, lortu zen, prestixo asko inondoren, erentzisek eta gauza asko zaurelako medio, eraikinekin udala ikie. Baina baita garri geneukena zen, udalak eraikinek bere jabe einarren, horri irtenbide bat eman emortzikola. Hasieratik bidelagun izan genuen Bizesa, bide hortan, eta, Bizesak ikustezun hor, irtenbide bat egon lehikezula, babes ofizialeko etxe bizitzakin. 2000 eta elkarrizketa askon ondoren, jabetza ere gure ganatzie kostau itzikulako. 2018ko maiatzak 11an, konbenizio bat zinauen duen Bizesakin, nun guk lursail hori Bizesa emate ginen, Bizesako babes ofizialeko etxe bizitzak egon zinun, eta baita udala konprometitzen zen baita beko solailuen, beko plantien hartzea, eta hor benuzken jubilagoen egoitzakin da, geure idea batzuk. Denboria horrean, eta konbenizio horrek, hitzarmen horrek puntu batzu zeuzken, nun Bizesak printzipioz 1.000 euro baino gehiagoko galerak etzikin asumitzen. Denbori aurrera juntan egin, hor egin eta estudizio estudizio finanzieruk egin, ez dakit akordako zeaten, baina 2020 hasieran inkesta bat egin duen, egon galtzan jendik interesa dute horretxe bizitzak hartzeko. Interes duen talde bat asaltze zen, baina zenbakisek horak azikusten horren birgaitze proiektu horrenak. Eta bukaeran ustailin, jaso gendun, Bizesatiken hitzarmeneko punto batzutan oinarritute, behosek atzea ekezebela konbenizio hortan, eta eskatze ziguen udalak atzea bere ganatzeko zea hori, eraikin hori. Orduan, gaur dakarreguna da, onartzie, punto batzutan, firmauteko hitzarmen hortan, hala albidetzeziko lako Bizesai, hitzarmena atzea bota lehikezula, juridikoki aztertu da, eta bere eskumenien da, hitzarmen hori atzea botatzeko, beraz, onartzie baite, hitzarmen hori bezestatzen baldin badeu, atzea botatzen baldin badeu, jabetza atzea udalana izetea pasatzien, eta hor bazte dut gasto batzuk baita, estudizio batzuk eta indie, eta udalak asumi bertzitunak, justifika bizku edanak, eta baita, udalak gastu esek Bizesari moten zile. Horra izan berdeu, gastu esen horre ikuspena aziratiken indegen dukela eta boteta gain dukela aiatzen baldin bazan momentu, nola kompromisu genuken atzea jaun berko ginuela, reservatzeko. Eta baita, lehenuk onartu berdu, behin 3 punto esekin batea, katie, almena ematie, eskritura publiko bat zinau berdak geure ganatzeko eraikin hori, eta eskritura hori firmatzeko almena ematie. Eta gero beti bezala, azkeneko puntu bezala, notifikatzie behin Bizesai, eta kulturako, Eusko Jaurlaritzako kultura zailei, eta baite fondu aldundiko kultura zailei ere, zera botatzea lau, eta geu benditzen gara, beste eraikin. Asko dena, zorakin. Ez zaigu bidezkoa iruditzen.
Jaurlaritzatik irtenbide egoki bat ezin eman eta udaletxetik baliabide gutxiagoekin eman behar da. Ezin dugu hainbeste urtetan, hainbeste diru gastatu ondoren, herritarrenentzat lehentasun bihurtu den gai bat berriro ere hasierara bueltatu. Ez du zentzurik eta ez da bidezkoa. Badakigu Bizesarekin sinaturiko hitzarmenak horrela diola eta bete egin beharko dugula. Eta udal gobernu honi ez diot inongo errorik bota nahi. Baina, naiz eta alferrikakoa izan, ez bozkatuko dugu gutxienez Jaurlaritzarik gure nahigabean azaltzeko. Eskerrik asko, bakarrik izan, jende entzuten nahi eta dano daudela minute tema horrekin. Ipinik ez dauden fetxak eta zertan izango zen kartelari ipinik ez dauda. Hemen, anak laburtu bat indula, ez dela eguneberko iruzelako, ze kontatu ondien, ez dela gontzea zen numero hasieran izen dinak araberan. Eta ez detela pentsatzen inorre da honik guztua hori aurre ez dudako berten. Eta zeurun nahorako daina danot ez adostasune dut geula, hau gertatzekin. Baina hitzarmenak bademozke klausule batzuk betetzeko izeteik da. Eta guk gaur danak boskauko garen nuke ez deula nahi etxe hori hartu, irango erukena bi aste. Osea, hau kontentioso bat hartuko litzeke eta juezak biharren hori letzeako ia sententzizia preparatu egiko luke. Horren, bueltan, azalduko litzeke izango litzeke. Gutzako, ejekutadora hori, osea, hartu berra berri hori, eta beste gaztomordu bat egin den, orteitu berra. Uste ez da hori inorre bizkesan eta ingurutan, departamentotan, Eusko Jaurlaritzan, ez dakinak gure desadostasunak tema nola buko da. Eta berri hori lanin egia, beste numetetik aber ertenbide da gertatzi zegoen. Orduan, iristezat, hau azaltzien, ez da gizei zenekin ipinik. Baina da, dano pentsatzen da. Arkadu izut, danan parte zitzekio, dudek izaten danai hori ez soluzionatziek, eta moronta eratzik, grazik itzizoleko. Orduan ezatie, Joseba, ni ez nago badoz, bai ezat, ni ez nago badoz, baina derri hori bat baitza, eta berdet, aztenio, nahi zuen da, hori hartzen bat dugu, erabaki hori hartzen bat dugu, esan dut, nun bukako litzen kontrol. Guztia, aprezia izo bakarrik egiteko, batzordin nintzana, eta nola berriz bertenek izik zeuden, entzuten nahi da jendike, jakin dezien deusek, zer rekordio dugu. Ni lehenko hastin ikaskasik ditzen nuen, denok ez bozkatu gainu, pasatzen hastin formularen bat ere, aipatu zidan, berriro ere atzera egiteko idazkaria, ez du gehiago sakonduko, ez du gehiago sakonduko pentsatzen, baina lehenek gauza batzuk deseustatu ditugu, ala zuzierioetan onartuta gauza batzuk deseustatu ditugu. Eta berriro diot, hori garantzitsua iruditzen zaigula, Jaurlaritzari zentzugabekeria hau azaltzeko forma da, nik iztetzi zuri ezaren kontra indo, danak usteet ados barrela zentzugabekeria da, baina, dano ez bat montako garen nik uste formularen bat du bilango gendura ezantzitzeko. Eta nik uste ezan dut izurla, da golpe bako barrela, da ezan azurla, ez da gara normal hau. Dano, hartu gaur bat ima horrela, ez da diru kostagoan, nik uste formularen bat igual egu gara, esaten dira ezkaxik. Esan nuke golpe bat ez da hori eta borra da asko eta batuka da asko, da? Zogakit? Eta por alusiones, idazkesek, zer erantzut izun. Nire iritzi juridikoa argi eta garbi dago jasota txostenian, oso argi eta garbi. Eta ez dugu proposamen juridikoa da, gaurronak argi izan hartzea. Proposamen juridikoa hori da, alkateak esan duan bezala, hitzarmen bat dagoelako sinatuta, hitzarmen horretan klausula baten jasota dago, bizesaren eskubidea dela, hainbat betekizun betetzen baldin badia atzera egitea, eta proposamen juridikoa hainbat aspektu analizatuta gero, da hori onartzea. Orduan, danok ez izango zendutek hemen, edo ez izango baldin bazan gaurko erabakisa, nik egin bat aliz izan dut, eta zuri ere izan izun, eta lenguan uste batzordean ere izan doala, horrek ez dakala rekordio hori. Ez dakala epaitek izan rekordio hori. Osea, udalonek erabakitzen baldin badu hori, erabakitzen egon zen, hitzartuta ez dagoan gauza bat. Hortaz, argi eta garbi, eta alkateak esan duen bezala, hori epaiketetara joten baldin bada, nire iritzi teknikoan, ez den duke epaiketia irabazteko modurik edukiko. Epaiketara joten danean, udaletxeak epaiketa horretik erretiratzea, ian atzia, baina ez berretutia da.
hori da nik esan izuna. Nik ez nizun besterik esan. Eta garbi, txosten espedientean da, eta ez dugu proposatzen duana da, ebazpen proposamenak izaten duana, eta ez besterik. Eskerrik asko, bukatuko atzeko da, bai? Nik, hain alperriko izango gara jutie, alperriko jutie, ez dugu iraziko, seguru, oin alperriko jutie, igual ez ditzek izango. Porque igual, beste jente asko enteago zan, hamen pasaban egin. Eta berri hor kontenziozo gogora dugu, ez dakit, igual beste sistema batzuk dago, nire hori xenean, bagarik. Zerbait jabetzuteko, neko garbi ikusten dira, ba? Bale, utziko hori. Ja nire zerbait izateko, honen konton, lehitzek. Bai, bueno, lehenengo momentutik esan, batzorri bezala dago edeun ardura politiko bati herri honekiko da udal honekiko baiet bozka berdola Jose Joaquin. Baiet bozka berdola, gainean gauden garazetan biru sobra ez dago edo alperrikiko posizioetan, agoetan eta kostatan gastatzeko. Orduan, arduriatik bakarrik eta desadauzion, noski baiet bozka berdola. Hori esan da, Javiderrek esan du pixket danok ez gaudela oso ados albiste honekin da gure ez, baina ibititzako igual aukera berrizek zabaldu lezken momentu bat izan egela. Beti izate ez, txarrai honena gehiago bortzakola, dago izan egin momentua, erekin horri beste buelta bat emateko. Beste buelta bat emateko, parte hartze prozesu baten bitartez, eta herritarrak erabakitzeko zerrein erekin horrekin. Gure proposamen propixua dauke dugu, hauteskunde kanpainetan aurkeztu izan dugu, albistetan ebai, gure proposamena da, hirugarren adineko zentro bat itie plaza berriko du, Elizatasen. Alde batetik etxe bizitza tutelago izango dituzketa, beste alde eguneko zentruen, berrero beko bisun, proiektu honetan jasota zagon, adindun, elkarpin eta bernie. Iruditzezako baina oin COVID-ek asko erakutsi digula adindunen zentrun ingurun, eta esperientzio horri eskerre oso zentru egoki bat itiko aukere biduen dukela herriko erdigunin. Baina, gu beti gaude herritarran parte hartzei ikikite, behar ese erabaki berkuruke zerre. Hortako, aldun bide Eusko Jaurlaritza bertan egitu dakuteko prelegatu dudalgo ekokin batera. Ondari edago bertan, ondari ez dien tokatzeko nahi gaurren hartura dauzke nahi, eskabiteko zu, laguntzeko, gaurren birgaitzin laguntzeko, eta hortan, zuekin batera puteko presa duela. Eskerrik asko, intzan rekorridua, aurkezpena intzanina, hemen Santo Tomas egun batean etorri zanin bitizako zuzendizia, hori egoratzen hau, ze galdera intzikon, hortxe daun pertsona bat egin zuen, zati izan kontemplatzen hor alkilerreko etxebizitzek daitiko, eta erantzune izan, alkatu. Ze arazu zaben alkilerreko etxebizitzek daitiko eta erantzune izan hoan, klaru eta garbixe eta konbentzimentu guztiko esan ez. Basagun bezala pentsaute numero guztatzen kuadratzen, nola kuadrako zaben ba, alkilerreko etxebizitzakin eta bar. Ondare kontue eta Eusko Jaurlaritzan denen zaindarietan landan eginde, agare porrota ertendik honek, eta pileute, batanaz beste, 6.000 euro gatzauzkan laguntza bezala gortuta proiektua horre hartetzeko. Eta hori lan eginde, eta eman da zegoen formikin eta bar, akaberen hondik milioi pasa faltan galitzeke. Idea politituk eta gu ideo hoxeke ez ditzio desitzatzen. Eta gaur egunikoz, agertu bi alternatiba. Alternatiba bat, foru aldundizekin egundazio bilera bat, erantzunik etzio, eta bestizio berriz behirute, enpresa batzukin agarroko etxe bizizie forma bat eman aliken, misto baten aliken, zein aliken, oez. Eta tanetan datzeudek, armarma sare baten egon balitzeke 10 milioi toneladako elefantie zemat arrankatzen bezala. Osea, izpolike bai, apartamento tutela hauek, behien bezala eta nola, ze finanziazio di. Eman zizkun laguntzek, izenik batzuk berezizien, eta bestik laguntze horretako tipu nodenak behirute topik edo da. Egun dugu problemizio daun estrukturikin eta daun kompletukin, porque ese obra bat parte zematulako esaten erderaz una intervención quirúrgica pero en el cerebro. Nervixokin, neurologia pura y dura. Eta irurtin hona dani jardun bat ingo eta bultza jardun daunin,
Gauze dana behirutxe, baina numero estiko daratzen. Bizpera arte, haugitzean, patrimonizugi, haugitzean, biendakukin, haugitzean, tanakin. Eta lehendakinen azgitzean nahiau, hauteskuntik eta zituztara bizet, ezin ditzen hartuta. Piezak du, oinarten moitu zauzkago. Eta hartu berko hori mantentzen baldin bau, gure helburu beti hasi da izan da bezala emango zagoela horri finalidade sozial bat, igual zatitxo bat bakarrik emantia eduki berko dugu eta beste bat berriz la berko dugu pixket aleide. Dauzkeunin erantzunek eta pentsatzea alde bat niko azkarra izangoela, foru aldundiko ez, asko jutardatzen da. Kontrasta gutxeko. Baina ez deneko esatien izen nahiko nuken da errexik galdetu, da gaina, gauzo batzuten errexik galdetxe onduzio, bat nik usteat errexian erantzune bat gibla eta hemen nahiko dizen posizio txerika. Hemen problemitzio jakek izan nahi dugu non, baizik nola hiliken, diru nondik gata. Eta hor txokein diau, eta oinartik duen danak hor txokein diau. Eta ez dira horretatzei. Dudei ezotik, ertenbide nahianetan, konsultutu izango zetela. Baina, zuek betitzu zuten proposamena, sakono izan da izabela ikusitea, hau ekin nahiko genuke eta hau atako genuke amendiko hondik. Porque gu, aktu izetanetan, rekorridu indio urtik da. Pasotxio bi direktore generale, bidezako, eta beste inbestero departamentu, eta egizotzea gure nagusia dagoiko etxe horren gura dira. Eta baita azkeneko proposamen egin denare, inbesteko buruko baina ematen dut Eusko Jaurlaritza, beste departamentu da nahi, hor dago patrimonio bat, mantendu merdala, iskintze bat egin nahiko dokumentatu nola zegoen, eta bakizute gaina dokumentazio nada ona, orkezpen hain zebenin eta arkitektu behar etorriteko ikuseko moru eginen elkargunen, hartu dokumentazio dana, hor barron azaldu izen bigak eta behar itzetik joenak, eta dauzkoenak matxien berak, kolaz ego loterinak, eta izanak hartu, inkluso bigak egorde, nubaiten gorde, eta egon dezela nubaitin konstantzi bat, bakarai baten, elutimo modejar gituzkoan, esatean bezala, nik izak eta ala aldano ez da, dana iriak ederra hau, nagozia nagoik, konstau dokumentalmente nubaitin noteko. Etako bota. Eta botatzeko eskubidire eta espadimoko ezer epete berrik zehan bainen, patrimonizio bainen, orduan behar segurunetik dauze pilo batetik emoliz eskela. Bideo izan rekorritu ezagatu. Garai batean rekordatzen nago, hartukia bai barron izan zela, 2008 ilustriala ikatzen zula, zela lan bat egin inkluso alkati eman behar zikola, justu lan hortan bakarrik ibiltzeko. Alkati buruelarri bile, baina alkati non beste buruelarrik, beste asko bilitu buruelarri. Eta buka eran errezarek, eta guri gaitzik okatzen zigu, orkestia lortu nahi genuna, baina kartela horre honde, fetxak, obra noiz azko zin, noiz bukako zin, eta noiz entregago zen biltzak, eta hori guk ez ginen igatzik. Horraino, lan askoin da jogatzik. Zortxarrez, buka eran, lana, momentun, alperrik izan. Hemen goden gaztotxo hau alperrik izan izango, porque horrenko estudia zen egin egetara, Etxerien hartu dugu, soluzio misto bat eman alizken, eta epine aliken apartamento tutela, beste ez da gizar, oso ja hartuko dugu hori eskote daun bezala eta ez da hola, eta ikusi berdana ez, ozea, aktibideak emateikuna, aurra juteko, posibilidadik emateikuna, eta itxeiten eta komentatzen azteko moru, ez da izela izan, bai, hori izan zun, hau izan dut, ez pixke sako, no? Administrazio baina honetan ikusten, sakontasun undira egitea, eta ja ikusitzen, elmuga jatzea ditko da, azkeneko 10 metrotan deno eginan etapa dena borrotu egitzen. Informazioa egon dugu. Baduzu, ematen egaitu. Lanin ez gaitu geldiu. Sentizei hau, lehenko, mindut egatxau dekertoa, baina horrek etxeu pentzen morala, eta lehenko zela hau txekindarrak ezeriko jau, horri soluzizio bat ematen da. Soluzizio hori konsensuatuko bat dima, eta dena bat izeko bat dima berriz, kontikian, solion zuzen gaitu. Alein du gaitu, hori horretu. Aia zoen. Bai, nik, ja, demora esan pasau, baina, beste gartzen zuen bezala hori, baina, atomeko dugu. Iretzin egin bezala, gu ez dugu nahi dira gaztak. Eta nik uste beste zurroizo batzuk igual egon dira. Hene, hemen penortan astuteko eta baki batzuk, deus ez dut ditu, arautu ziren izotan. Igual beste posibilea batzuk egon ditzeke, ez dakit, ez dira egon ditzeke, baina, ez diru bastatzizta gure, intentzizio. Niko, erantzun, usteetela prozedimentuk nahazten egin gara, txakokin. Osea, dukamen hartzekion erabakixek beste base juridiko batzukin anulatzeko morue daulakore anulatzeko, base juridiko daudelako. Gaur ongin, idazkasek izan duen bezala, txosten hontan, idazkasen txosten juridikoen
onartzen aldeko da. Orduan, hor eskizio beste rekorri dut. Osea, eske, txostena da onartu inberdala esan ez. Ez da, beste alternatibaik. Bueno, ez. Bai, ikakarri izan, ez dira bi gauze konparable. Ara oso gu geure burue ordenatzeko despedun ara batzu dik geure burukin. Hori da, beste parte bat egin daude un akordizio bat, un akordizio horretan, horremetan, mozteko dago. Bueno, bosketa pasako da. Nanteko botu. Kontrako. Abstentziorik, ez da? Onartuta egitza. Pasatzen gara, laugarren puntua. 2021ko ekitaldira udaleko ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onespena. Bueno, azkeneko, nik ezagun pare bat urtetan iraileko plenun onartzekeu, 2021ko ordenantza fiskalan aldaketie, urtero ekian prozedimentoa da, eta, bueno, dauzkelen tramite administratibo kontu neukite, garai baten urrixen onartze egin, baina gero justu biltze ginen, nik uste teuki gendula urte bat, nun batzorde berezixe eta dana inberra euki gendula bazartzeko gero bai boletinek eta aldundixek ematen junetetan. Orduan, azkeneko 2 urtetan irailerik hartzeke ordenantza fiskalan aldaketiek. Eta, bueno, pixket azkeneko urtetako kriterizue jarraituiez, ezan, datorren urteako proposatzen duna da, 2021ko ordenantza fiskaletan, ondasun higiezinen zerga hiri bezala zeutzen duna da no, eta batiz bat, etxezetxeko zerbitzuen tazie, biosek bertan mantentzie horrek ustekeu, eta beste tazadanak, azkeneko 7 urtetan hiltzen duen kriterizue da, aurreko urteko KPIxe, Euskadiko KPIxe Eustatek publikatzen da. Eta, ez da 2000 alde bateako, besteako. Batzutan tokaukoa 2000 urtie, erabaki hartzen nahi gehan urtie, KPIxe gora oka dinkula, eta beste batzutan, pentsatzen duen bezala, urten gue aurre ikustealako, segurazkin, negatu izango ala, inartea lagiko ditzen. Errezkatukoa, baina, ikusike aldunditik eukiko duen funtzen jetxierie. Eta, guztio azkoitixen inbertizio potentik horra emakin egiteunak, eta gazko orokorrake mantentzien egienak, eta bat, KPIxe isotzi horrek uste dut, 1,2 dana. Baina esan deuna, irixe eta etxezetxeko zerbitzuen, Anpola, osek ez dena izoko dinikizke, hori kortasun badi. Herri askoan da, zegoekin. Aurten ez zaituztegu banan gure emendakinak botatzen jarriko, baina beti bezala gure botoaren zergatia azalduko dizuegu. Dirudienez gure taldea da, kasu honetan behintzat, hitzan mantentzen duen bakarra. Argi eta garbi azaltzen da, udaletxeko kontu ertzailetzatik, bai azken batzorderako eta baita bilkura honetarako, denoi bidali diguten txosteneko bigarren horri aldean. Erazio betio, dokumentarizioa, zer erantzatzuna, bi errobatan eskartzen, konpondu nahi diren arazoak. Eta berazio, 2 punto bat, bizitegi izaera duten ondasun higiezile buruzko zerga. Azkoitiko izbide orokorra da, alderaketa egitea Azkoitiaren tankerako beste 20 udalerriekin, eta hala, batez besteko karga fiskala ezartzea. Hau da, beste 20 udalerriekin konparazioen, eta Azkoitixean begiak hartzea. Hori da urte askotan, hemen mantenien. Eta, hola dator irizpen egin. Eta udaletxe honetan, badirudi, 3 bat urte errespetatzen ez direla. Osea, barina 3 bat urte errespetatzen ez dela. Guri talde denon artean hartu genuen akordioak oraindik asko konbentzitzen gaitu, urte oroko joko politikoa aldera batera uzten gaitu eta denon artean hartutako akordioak asko baloratzen dugulako. Beraz, goitik dauden zergak, hau da, herritarren etxe eta landalurretako zergak, 7 eta 9,5 geistea eta behetik daudenak
Hau da, industriarena 2% igotzea eskatzen jarraituko dugu. Ibi etxetiarra kongelatzeak ez digu ezertarako balio pasan urtean 9,9 goitik izan eta aurten oraindik 9,7 gehiago ordaintzen jarraitu behar badugu. Etxegutzen zerga egotzea ere bidezkoa iruditzen zaigu, alokairua sustatzeko bide egokia dela debiltzogulako eta zuen taldeak beste herri askotan jarrera hau erabili izanak oraindik ere esperantza txiki bat izten dugulako. Basearen bideekin gertatzen dela ere azken bi urteetan ari gara salatzen. Pinuak atera ondoren bideak guztien dituzten bezala guztia onartezina da. Baina badirudi gure herrian ez dagoela gai hau arautuko lukeen hitzarmenik eta luze joko duela irten bideak. Oraindik beste hitzarmen batzuk baitaude egiteko aurretik. Horrela, urtero 250.000 euro inguru gastatzen jarraitu beharko dugu. Eta azkenik, zaborraren tasan udaletxeak gastatzen duena biltzera ere bultzatu nahi zaituztegu. Ezin ditugu beste zerga batzuk igo, aurretik aipaturiko herritarren etxe bizitzen ibila bezala, zaborrarekin urtero egiten dugun zurua tapatzen. Gure asmoa ez da herritarrei diru gehiago kentzea. Eta tasa honetan igotzen dena behar gehiago dutenei hobariak emateko erabili beharko genuke. Hau da, ordaindu dezakeenari kobratu, ordaindu ezin duenari laguntzeko. Eta gainera justu tasa igotzea egoki ikusten dugu, herritarra zaborraren arazoarekin kontzientziatu dadin. Urbanoa edo etxez-etxeko zerbitzuaren tasa uneko unera ere ez hurbiltzea eztabaidatu dezakegu, baina zaborraren tasa ez dugu multzo berean kokatzen. Adibide bezala, elkarte edo soziedade gastronomiko bat ipiniko dizuet. Ea horrela arrazagun hartzen dugu. Pentsa, elkarte hauetako batean freskagarri bat hartzen dugula eta dendan erostean ordaindu duguna baino gutxiago kostatzen zaigula. Freskagarri horrekin sortu dugun zurua beste zerbait garestiago kobratuz tapatu beharko dugu, ezta? Horrek sortuko lukeen desoreka kontutan hartuz, guri herrian zaborrarekin horrelako zerbait gertatzen dela iruditzen zaigu. Eta desoreka hori zuzentzeko ahalegina egiten ari gara azken urteetan. Beraz, orokorki zuen tasa zerga igoerak kontzat emango genituzke, guk hemen arrazoitutako eskariak aldatzeko asmorik izango bazenete. Baina denon artean adostutakoak ere mantentzen ez dituzuela ikusirik, ezetza bozkatuko dugu. Ez eta puntau gana, baina kreire izten erantzuteko. Erditzen mantentze hori. Kriterixo bat da eta zaiogea mantentzen. Nik ez dut nuket ez birtiote geritzen zakon bakarra pixuzku edana, irixe da. Irixen geldiu ginen goxen aldundixek eintzugin Pariso katastralan prebizixo bat, eta orduan goxen geldiu ginen. Itxun, ez genekiulako hor, beste herrixek eta zein gozeren. Da arrazio ez du iso. Orduan, ez dakit beste herrixek egize da, beste herrixen antzea gelitzie, ingurukukin berdin zamartu itxezaitula, baina baiet isken denkin lantzen zaitu, segun beste herrixek zaiteben, zure horta mugatzen zeharako ez da, eta udaletxe da non egoerie ez da berdine. Industrixena, justu batzordin esan nun, 1,2 isota 10garreko postoa isotzea, orduan hori erretzen jartzea, ez dakit jauneko bi hori mundik hartatzen izun. Eta nik izan duke landan horrenak eta ez diela representagarrixek, eta baina hor uste topi edara 2,2 eta 2,2 gaudela. Orduan, erdixen gaudela hori ezin dugu iso. Zaborrana urtero ertetzen egin da, eta ez dakizatiken tasa horrekin bakarrik zaikerean, porque, ejemplo bezala, jarri leike Kamposantue, jarri leike Urbanue, jarri leike Elkargunie, hau da, udalak zergak kobratzen du, udalak fondu foralak kobratzeu, eta horrekin zerbitzuk herritarrai eskaintzeko da. Eta ez da zerbitzuk herritarrak 100% batzeko, baizik eta da, parte bat herritarrai tasa bitartez kobrauleik ezako ben, baina kontu hartzainik beti esan izen du, tasa batek sekule kosti ezin dula gainetik zukerau. Orduan, nahiko arriskotzua da, zuk eskatzizun, aurten ez dezu ezan, baina zaborretan askotan ezko duzu 100% gerturatze hori.
eta hori kontu hartzaile bihareke, baino gozotan esan dizu oso peligroso dela. Orduan, guk zaborrak 1,2 isotzie proposatze dugu, elkargunere gero itzeingo dugu, dano dakigu egoerie aurtengue berezixe dala, baina, iritzezaku irixe danoi, etxie daukeren nahi bintzet, eta orokortasun batin, egixe da, udalak hortik rekaudatzeula gexena, eta horri kongelazizue jarri dizu, eta beste danak, atzeneko urtetan bezala, 1,2, kriterizio berdini jarraitute, aurreko urtekoa hartute. Pisket urtetik gelditzea, 2008-2019 aplikatziet, baina hola egin ezkeniko urtetan. Ordu, pisket gainetik danak initzutela. Azkena, batzortin esan gendun bezala, urbanu ere, nik uste ondoko zerbizizio hona iteula, eta defizitasu da, euneko egunien. Osea, 110.000 euro inguru kostatzezak urtin, eta ez da gixen 1.000 euro, 10.000 euro ze rekaudatze dugu. Ibiltzan erabiltzaile bakoitzek 20 zentimo ordaintzeko. Hori berdintza junbergo da nuke, ez da erabiltzaile bakoitzek zemat ordaindu berko nuke. Orduan, nahiz dut esan, hortako daude zerga, hortako dago fondo forala, eta da, emateien zerbitzu hoxetan, zati bat herritarrak ordaintzeren, baina beste zati bat, udalak ekiak argu, zerga eta fondo forala eta beste zarerak dauzkenakin. Orduan, geixo jarri leike, gutxixo jarri leike, konparaketi egiten aztegean nien, herri danena bai egixe da tabla bat hartze dula, baina tabla hori bere garasen nintzen ez da ikutu, eta hor ez daude zerga danak, eta ez daude tasa danak, daude batzu bakarrik. Orduan, ez dakit, gure kriterizua azkeneko urtetan uste berdina izen dela, eta berdine mantentzen du. Eskerrik asko. Egin buelta baten got, ez dut bezala eta bat galdera erantzunen goito, gomozot egitze janirei, erantzunen amako motxin goibitzi eta ireitzi bat, ireitzi. Eta gio bueltatxo egitxe honik bat matematizau zen dugu esango eta berrola hobeto moldatzatu. Esan da bezala janire, honen buruz, zerbait guztu komentatzeko. COVID-19 ondorio handiak utzi ditu askotian. Ez bakarrik gure bizilagun batzuk gauzetasunak eragina ikusi direlako, baizik eta asko gehiagok horrek eragin dituen ondorio ekonomikoak jasan dituzela. Guztiok dugu gure inguruan erte egoeran edo langabezian geratu den zenide lagun edo bizilagun bat. Bere negozioa itxi behar izan duena edo murrizketen ondorioz diru sarrerak nabarmen murriztu zizkiona. Udaletik egoera horretara egokitu behar izan dugu. Egoera okerrean zeuden azkoitiarrekin elkarlanean aritzeko hainbat neurri hartuz. Adibidez, udalak zuzeneko laguntza ekonomikoak eman dizkie 151 merkataritza, ostalaritza eta establezimenturik, COVID-19 krisiari aurre egiteko. Eta ez hori bakarrik. Udalak ere, luzatu egin zuen herritarrek tasak eta zerrak ordaintzeko epea ekainaren baten arte, eta kontribuzioa atzeratu egin zuen. Neurri horiek guztiak, egoera larria ikusita improvisatuz egokitu ziren. Baina orain deren dakigu pandemiaren bigarren boladan gaudela. Bigarren bolada honetan, osasun arloari dagokionez, agian hobeto prestatuta egongo gara. Baina maila ekonomikoan aurreratzen ez bagara, hilgarria izan daiteke gure herriko negozio dena eta familia askorentzat. Gure herritarren eta gure merkataritza eta zerbitzu sarearen egoera ekonomikoa ez da hobetu hilabete hauetan. Eta denok dakigu ez dela denbora askoan egingo. Horregaitik, udalak prest egon behar du eta prebizioa izan. PSE-etik badakigu Gipuzkoako Foru Aldundiak finantzatzeko foru funtsak udalei besteak beste askoitiri egingo dien ekarpena murriztuko duela. Baina ez da bidezkoa udalak herritarrei gerrikoa estutu behar dutela esatea presio fiskal, zerga eta tasen igoerekin agaragotuz. Gure ikuspuntutik, udalak adibidea ematen dena izan beharko luke. Eta asko adibidea dagoeneko 2021 urterako zerga ordenantzak izoztea proposatu dutena. Hala nola, Elgoibar, Eibar, Arrasate, Lezo, Andoain, Lasarte. Horiek ere, foru funtsa den murrizketak jasango dute askoitik bezala, baina beste neurri batzuk hartzea onartu dituzte. Hala nola, lehentasun txikieneko gastu arrunta murriztea eta inbertsioa urrengo urterako
ahalik eta gehien lekualdatze egoeraren arabera. 2021ko udal aurrekontuei begira, gastu eutsi behar dugu, eta gure bizilagunen behar oinarrizkoenak lehenetsi behar ditugu. Zergak eta tasak igotzetik pasatzen ez diren diru-sarrerak handitzeko alternatiba bilatu ere. Hala eta guztiz ere, PSE-tik jakitun gara, Azkoitiko udalaren gobernuaren parte garela, eta bazkide leiala eta izduna gara. Agintaldiaren hasieran, Azkoitiko udalaren ordenantza fiskalak onartzea erresteko konpromisoa hartu genuen. Hori dela eta gure jarrera izan da zuzenketarik ez aurkeztea eta bozketa guztietan abstenitzea. Kalitatezko botoarekin 2021ko ordenantza fiskalaren proiektua aurrera atera datik. Baina datozen urteetarako gure aldeko botoa izan nahi baduzue, gure eskoak zabalik jarraituko du etorkizuneko proiektuak abestu. Eskerrik asko, Egile. Berrezte konparaketak, beste herri batzuk da. Nik lehenengo gauz bat irituzat esan dezula onitzat. Esan dezu, laguntzek eta atarekiola eta improvisazioetik izan duzu. Uste, improvisazioek ez dut egin. Osea, merkataritzako diru laguntzak atatzen, desde luego improvisau ez den duen. Ibakik, ze presizo eta ze kritika jaso genitun, ez genitulako ateatzen. Eta atzenin uztailin eta genitun. Beste batzuk askoz lehenu atazituen, baina improvisaute ez. Ondo pentsaute, ondo bitute, ondo aztertute zer nolako merkataritzaren euken herrixen, eta jartzezan partidie, lehenbaiten patzeko morue ineko, eta de hecho, merkatei batzuk baino gesok ezkertu deze, azkar pauden du, uztailien otaipiko bukauzan aurkezteko epien, eta uztailien eta guztuak emeretzi ordaindute zeuden, eunda berrotan hausek, orduan improvisautez. Bai, gauze berrexek asmatzen, bai, oinarte ikek ez daudelako improvisautez. Eta konparatzie beste herri batzuk eta zein deren, balene konparaugea batzuk gora daude, beste batzuk bera daude, oin iso erakin konparau erdeu. Donostiko udalake batzuk iso ditu, beste batzuk beste iso ditu, zuk batzuk ez da dituzu, beste batzuk beste batzuk. Udatan egoera igual finantzieko ez da ginen. Eta guk, bainitzezago batzuk kongelatzie berezizula, eta beste batzuk, egixe da, tasa asko zerbait ekialako da. Orduan, iruditzezako zerbait ekeunak, obrak ekia dijunak, etxe bat zantzeunak, guzbali bat zaukenak, pixket geixo patzeko badutela. Dukela bintzut. Osea, obrak ekia animatzen manaiz, berdutelako izangoa, ez berdutelako. Orduan, horrekin impostu bat horrein duen bat eman, pixket geixo horreintzie, gero guk aldana geixon berde dena inauntzeko, eta horren, Azkoitia baita esan du ugarixek eta jarri, danogea jakitun, ze problema dauzkeun uren eta zaborran ugarixek, kendu berra eukin gendun, juridikoki ondo zeudelako, eta hon, ze arazo dauzkeun, berezet diru laguntza bezala martxan jartzeko. Ez da hain erreza, nahi ganin ugarixek jartzie, eta nahi ganin, nahi ganin ugarixek jartzie. Ahal bidetu inberderen egiko nirekin. Eskerrik asko, Ana. Batazio ditzen, ireitzi. Nahi zuen ireitzi. Eskerrik asko, Javier. Nik uste lehen honetan hau behin izango, baina, gaur janirek izan dako hitz askokin bat ide guretatik, eta baite, gaur izin Urkullu esan dukakin. Urkullu esan du gaur, ez da garaxe ez isotzeko, ez bajatzeko impuestuk, joskoakin. Izozteko garaxe dara, gu baki bat ide dugu. Zako iruditzen bajatzeko garaxe edinik, janirek izan du bezala, udalon ontako sarrerak asko jatxiko hielako, da zerbitzu soziala dugu nahi bat jau, diru sarrera batzuk bermaui berre jolako, baina zako iruditzen ez dara garaxe dani isotzeko. Alatare, hasiera batean gu ezezko jarrera batekin geunden, baina lehenengo proposamenetik honea aldaketa importante bat ondala iruditzeko, anak esan duen bezala herritar isetan nahi eragile esan da udalonentzat esena rekaudatzen zergile izozti eragile zute, da abstentzioako
norabide hartu dugu. Jose Joakini ezan, pixket aldak esan du bidetik irizpide hori, beste erixe tabla hortan egoteko, tabla hortan oinango ginen igore erdixet. Hori guk erabikoa nuke, eguneko zazpiko jetxera hori, beste da beste zehozte, igual tabla hortan ez ginen erdixek betuko. Lehen urteko datukin basoileko tabla bat izatea da. Orduan beste erixe zein gobenan zaioteke, guri iberdole iruditzako. Da, esan dezuna tasana, anak esan dut zela, astaki bat iruditzako gurire batin erretarrai eguneko 20 bat, 25 bat iso bat goi nioke ez. 30 buelta hortan egitzea kubritzeko zen. Da gara didez badaude beste tasa batzu, tabernasei terrazta jartzatik kobratzen zakona. Hori zirberko bestero agitxi, gure itzakulako inungo koste sortzen. Osa, iruditzako, gauza batzuk kobrabai behar dira, beste batzuk, bai udalak, bai aldundixeko, bai eusko jaurlaritzak, finantzien berreiuna. Osasune, hezkuntza, da beste mileka zerbitzu publiko bezala. Gainak izan duen bezala, gaurban noe, hori gaina, COVID-atik, rekalda hori ez duiten. Azita dago, Egon da gare bat, zero kobratzen zana. Ordu hori, gu gozten nire gara. Bale, iretz, galderatxo bat aklaratzatik egoean. Zuri aipatzen zaitzun deklarazio batzoten, azaltzea esatezula aurtengo KPI negatibo izango da. Ez dakit, ze intentzio esan da oman hori, bakarrik, kontentzen batzetea, bakarrik esan, hori larin egian bezala, ordenantza fiskala 2008 egiten. 2008 ze egon guan, aigea egin 2008 eta 6 osazpi urte badei udaguntan, hortako egitzala referentzia bezala, aurreko KPI. Osea, eta biltzen, oin tokatzea, referentzia bezala egitzea, 2019ko KPI. Izteko ez ikusi, aurtengo edikun bezala, izko dut espaldimo negatibo ditu, 0,4 gura izango, berdin da, ala prebizizio inde negatibo gauko da. Baina gaur, haigean itziken ordenantza fiskala hauekin, aurtengo ezer ikusi iztata. Berrez espliego ez. 2008ko tasak ege itziken. 2008, baina KPI dago 2019ko da. Eta harekin gantzea. 6 osazpi urte die, hau horatiela. Hoxe erragatzat izan garrita, errakiteko nola ditu. Ez da genik zatik jartzen hori, kamiziote hando, beste debatak ez da gizartuten horren garo, lagarrik espiro nola ditu. Bakarrik egin urte luzetan KPI nahiko antzeko zamar mantendu izen da indize bat, baina hortengo horrek ustena negatibo izen diala, hori nahiko desorrik egin da horretik hartzen dago duten hortengo horrek ustenak. Aklaruta, entzatzen da, bison komentazio aklaruta dira, zati nola izen, eta dana jakinen genin, giltzizatela Europako horrek, 2008 azkenean 2008 gurin pentsatzen, 2008ko espalde badatzen modu bintzat, KPI karun duan egin. Eta nola esanetan aukera bat ondala biharrengo bultatxo bat emateko, itxin din aparte, itzen aldo nosu tartu, osakiz hori gaziko gaz, osazen den aldo nosu. Bai, eta ustete guaren aukeri ere, ala eskatzen no, baina, arau batzu daude, amengo plenuek nola mamerrien. Eta alkaten honetik beti utzi ditut eta altan izan egitziken badet. Baina askotan ikustetan da, gauzak gero errepikatzen da errepikatzen, beste gara, eta horretik eskatzen mesedez, itxe ez terkentzen, baina laburpen bat bilatzen. Errepikatzen ez zema gauzak gauriko hemen, gareko hori arte. Desberdin ikartetzen bada, baina uste ez nahizela beti inpostak alduketena, bezik ikustetan ikuske luzetzen edena eta errepikatzen edena, mesede hori eskatzen, orden bixetik bitzeko, eta gara nik persegitzen dau, eta hori ikustetan dago. Nahi zoni. Azteko, gana esan du, horri egin behar du nahi, diru eukerak izango gana. Eta nik uste, etxe utxe daukenak eta espaldi mahu nahi, ez hartako bibili, espaldi mahu etxe hori, aztekide beste,
bat hilda, olako arazoi espaldi mamotxe horrekin, eta alkilatzen ezpagu nahi, etekinik ez dulako nahi eta, nik uste dareke diru fate ez dugu. Eta horretik eskatzen namuke, txiutzen zergide, zorzen isotzia. Bestek, zuri esateko, ez dakitera egoera honena edo txarrena den, baina garbi daukatena dana, zerga gutxi kobratzeak gutxien dutenei egiten dietena kalterik gehien. Udaletxetik ez badugu, dirurik jasotzen, behar gehiena dutenak laguntza eske etortzen direnean ezingo diogu lagundu. Nondik eta nola kobratu, eztabaidatzeko prest, nola ez. Baina horretik esandakoa, kontutan hartzea, nahiko nuke eztabaida hasiera bezala. Iraitzi, zalde bestean zen konparaketie, eta hori ez dela ondo ikusten, da zera, eta batzordean ezan noan, bestean zen unio isotzen babea gazen berden guk, eta behin gaben, denok hartutako erabakia denez, guk ere, igo egin beharko nuke. Ni esan bezala, ez dugu inork informatu, denon artean hartutako erabakia inork bertan behera botat duenik. Eta hala balitz, zer gutxiago beste taldeak informatzea baino. Esan behar, eguneko honeago egotzea, bezain probabilitate dagoena jaiztekoa. Beraz, nik luzatzen dizuzuri batera, eta beste inguruko herri denak egitea kobratzea utziko balie, guztiak egingo genuke, bere horretan utzi. Teruarena, eta azkena, hemen errealitate bakarra dagoena. Pasadan urtean, zuek diozuen herri osoari eragiten dion ibia, eguneko 9 garestiago zena Azkoitian. Eta horten, oraindik ere eguneko 7 goitik garrabituko duela, eta beste taldeok, eta beste talde guztiok, zuek barne horrekin ados zaudetela. Bestek, ibia hori izan duzu, eta nite hartardana eragite xola, eta, ez da zura iruditzen ondo gure isotzia. Nahi horrek, arrazonamendu horrek iruditzen, median kokatzeko. Baina ez duten asmatu. Kasualitatez, ibi etxetiarra goitik geratu zen eta industriala alderantziz behetik. Oker bat edo zainek egin dezake, baina hurrengo urteetan ez du okerra zuzentzeko inongo borondaterik agertu. Eta zuen diozuen bezala, Azkoitian denoi eragiten digun zerga pasaden urtean eguneko 9 goitik zegoen, eta aurten eguneko 7 eta okarrena, eta hor dago kontraesana, darri hori diozuet, zuek publikoki izan bezala, herritarrari zuzenean eragiten dion zerga eguneko 7 garestiako kobratzearen alde zaudetela da egia. Ez dakit kasualitatea den, baina Azpeitiko kasua adibide bezala askotan jartzen duzuela jakinik, konturatuko zinetela uste dut, baina abortuz bazerente Azpeitia da, ibi etxetiarra, 20 herri horietako konparaketan garestien dagoena. Eta momentuz ez diz. Janire zerbait izatu. Bai, nik hori anak esan duna, iguel improvisau hitze etzan egokixe, iguel sortu hitze egokixe, eta hori etzan. Eskerrik asko direz, zerbait izateko, dudan egukari konuzet. Bai, pare dago zen. Lehenengo, amai ezpesik alderoan nixoko egin. Akordio formal hori, ondo jasota, da ze indarraldi dauken, da akordio hori hartzeko gaitasune bat duken. Hori lehenengo galderatxua. Gero, Jose Joakini, eguneko 7 gexo kobratzea ala, ez dakize, hemen biderkatzei batzuk hartzeie, gero Parixo katastelan arabera. Konparaketi da azterketi inaldezu beste herri batzuk ikuke. Igual nahiz da ibixe bajo euki Donostiko zentrum bizianak bakarestixo, ez da gaina erresan numerito bat gora o bera hor. Biderkatzaile batzu daude, Parixo katastral batzu daude, beste gauze batzu daude. Da askoz gehiago esateko Jose Joakini ez, porque ez dut ezi. Eskerrik asko da, zerbait komentatzeko? Ez, nik uste esan berrekuk esan daudela, urterokuk ertetze bet, nik uste erdixen eote azkeneko urtitan, eta batiz bat 2016 gertauzikuna gertaute, ezin deula ez da hazi olako jetxierak eta gero bestik isotzen gabe igoerak, eta herritarraket gutxora berako bat jakikie behintzet irixen ez debela aukiko inungo alti bajo, ikoin morgoi bajauko zidek, eta urrun urti irixo ingo zidek, eta
nik uste azkeneko urtetan damarreun kriterizue, gaina gauz bada, gure esku da ona da tazie, inposatzie. Anixo katastrala, foru aldundixen eskumeneko datu bat da normalien pixkenaka isotzen gutela, baina gauzek balorie irabazten juteliko. Orduan, nik uste azkeneko urtetan mantendu den kriterizio berdinekin gabiltzela, egize da, 2006 goizamarren geldio binela, goizamarren guztakit, 6-arren, 7-arren, zozola daude, kriterizio horrei jakin da, eta nik igual ireitzekin bat egin, eta beti itortzezat, korrizio hori izkudan da, nola dan da, egun baten jartzen izan bitzen, baina ez dugu nahi xo. Orduan, karo, egize da, bestik ez da bizotzen, beti hortxe gehiuko beha, baina, nintzen ez dugu bizotzen. Eta bestik, badik ustela poliki gora da. Vale, zer da prezio hor du? Ez da, errapikatzen dira bixetetu, baina. Nik ez da, uste berriatzen ez dara, baina, a ber, zu esatezu, pixkenaka izatela bajatzen da zean, pixkenaka bajatzen. Esan dut isotzen bestik, bajatzen ez, esan dut hor gaudela, eta lehen urtin eguneko beratzixe genuen, aurten eguneko zazpixe. Baten mikrogoa, zer nore guztala ezin da hartu behar dut. Zeu esan duzu, lehen urtin eguneko beratzi geixo zan, aurten eguneko zazpi geixo da. Ez tegu iso, lehen urtin ez gendu iso, pixke goxen gendu ginerako, ez tegu iso azkeneko urtitan. Orduan, ez dakit posizioz bajatzerean, baina zeu gomandezun datukin, diferentzixo txikixo da nintzen. Eta bestik, badik uste gora. Diferentzio txikixo da, baina usta izan bat urte erdinekuteko, kolpea, kixo kolpea entzen. Eta gero, 5 urte marratzen dago, baina uste hori ez da enkarrantzatuna. Kolpea iso, eta usta izan bat urte, jungoan, beste medean jartzen. Eta Banixo katastrala igaitz izan degena, hemen dauren goiarri ditu hartute gure herri antzeko dira. Banixo katastralaren guztiak antzeko dugu, Azpeiti, Tolosa, Etxabetate bat, goi bat, Azkoiti, Orrizio, Darribi, hemen etzio Donostik, eta horrek guztiak asko desbirtua penukena ondo hain goi hartzun, Zurbil, Hernani, Urretxu, Zumarra, Beazain, talde magarri ginen dira, goi ditu. Nik uste erretarrak eta ikusteko ze ez da antemagoetan azalduta horrela duzek eta klaro eta matzordeko horretik itik eta antemagoek dana matzordetan itzen itea eta puntu hau nik bukota ezela mamatu eta busketan pasako. Así que, alde gogotu. Kontraku. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Pasatzean, 5. puntua. Eskieten antzeko izango. 2008ko ekitaldirako Zubiorra Elkargune Institutoko tarifen hasierako onespena. Horrek ordenantzak izan ikusi duke, baina nola Elkargune Institutue aparteko ente batan, han bertan onartzeile eta gero lehenuko onartu berditu baite bertako tarifa. Eta honakore proposatzen duna da, 1,2 isotzie, orokortasun bati tasa danak. Utziko genituzke badakizute hor tasa danak kontutik domizilio tekentzeiela, baina gero daude bai eguneko zarrerie, o fisioterapia eta hor badaude batzuk ez kobratzeilenak, eta ez kobratzeilen horiek xentimuken da ezin itzatiken, zarrerie eta ez bazkilintzat eta berdin mantentzeko. Hemen esan, datu bezala, gero pixketa horro ikusiko alako, zorionez, Elkargune hori egintzanetik, udaletxiei suposatzen zizon defizite geruta txikixo bezan, bazkide kopuruek gorakaz ikustelako, baina COVID honek, hauten desenteko zulue añadido bat egingo zola. Nuk hauten geroken horre ikusike 300.000 euro izango zala. Seguramente gutxiko izan bezan, lehenengo trimestri ere baina oso ondo juntzalako, baina gero ingo dugu bezala, COVID-ek adaptatu zen bezala 3 hilabete itxiki hontzan garai hortan bazkide potak ezkie kobrau, eta horrek 191.000 euroko zulo añadido bat zeren du. Orduan iruditzezako, batazak zerbait egizio inberdila,
hor daun defizite erabiltzaileek ez bali mabe batzen, eta kubritzea jute magea, ez dakit tokean den kubritzi nahiko zen duken, baina kubritzea jute magea, ez dakit erabiltzaileek zemat ordaindu eko luke ben, kubritze ez da nagintzet, herritartan batzereu. Orduan, bai egitzezaku pixket, konpartidu izen berdula, eta konpartitze hori, urteroko kriterizu jarraitu ez, 1,2 KPIxe 2019 isotzea proposatzen dut. Eskerrik asko dena, Josmarri. Guri herritarrenak ez dituguna berdin tratatzen iruditzen zaigu. Herritar batzuk bere aukeratu duten jarduera 100 eurotik gora ordaintzen duten bitartean, beste batzuk 71 euro inguru ordainduko dute, eta horretarako arrazoi garririk inork ematen ez digun bitartean ezetzak oskatzen jarraitu beharko dugu. Badirudi pilates, ziklin eta total training bezalako jarduerak aberatzen direla, horiek baitira 100 euro inguru ordaintzen dut direnak, eta aerobik estek, gap edo zumba alderantziz, obrentzat. Altuago zan daiteke, baina horik garbiago dagoeneko ezakit nolazketa. Eskerrik asko Janira. Nik aurreko puntu izan deten berdina ez nahiz errepikauko da, ez denei nukela. Eskerrik asko Janira, Iraitz. Bai, guk esan puntutan aurka bozkoko dugula, lehen aipoteko arrazoiatik izosteko momentu dela iritzitzen dago. Eskerrik asko, ez dakit zerbait komentatzeko dagoen? Gero, zute, errepika gurtelo egera, zegoatik. Aktibidade osen prestizu proposatzen jubenien, más 4 beharek egin jo zea bat, estudizo bat, eta nahiz handerkenak izen, zumba eta gap eta aerobik, izango nuke, gaina eta azkeneko eta ala erakutsi zizkuden zenbakisekin, die aktibidade superabit gexena emate duenak. Konparatzea beste erresekin horrek, beste erresetan gaizkixo daudela. Nik ez dakit, behok ezate behar, prezixo horrekin kurrio iteala. Dio guztu aktibidade batzuk ez deben haber materialik. Eta gaina, zorionez, elkargunen zala oso ondixek dauzkeu. Eta ez dakit bene fija batzean, baino zumbako klasetan jende mordu egotea. Ez da materialik ber, eta nik ustek ez dala berdine kalidadie klasina zumba 20 launi eman, hau da, irakasleekin deken jarraipena 20 launi, egorre ematean bezala, otamar, oberoidik, porque lekue mordu egotea. Oin ez dakit, COVID eta ez dala distantxe mantendu berdiak, eta zemateko biliniko juen. Ez dakit, urtero, berdinekin gabiltzen, justu aktibidade osetxekin. Eta behosek esplikau zeben, más 4 etorrezin eta esplikazio eman zituen. Iklinek eta, horri bertxixo batzu daude, makinai bat dao, bat energiztan izeten, eta irakaslin kostetiken aparte, makinaxen kosti ere zerbait zartu ingoana. Orduan, ez da. Nik hemen superabita eta kostie eta musik aipatzen duzu, eta nik ez dakit, kontxe zego izan duzu, tazie eta uneko horrako garengo, zenbak horrako garengo duken, eta berriz, importatzuna da, superabite, tazie. Ez dakit, eta bizikletan eta balora horretu behar, balora horreko jau. Pilatezen ez da, zenbat material biltzen, morrile baloratzien, ez da, gauza dizimo gari. Eta jendi asko kuteala, gutxi kuteala, merki bat dema eta asko kuteala, besti merkatu berko jo gordin, baina ez da normala da, bat egun euro eta besti euro, niretzat. Ez dilako gauze berdinek. Osea, gauzek, ez dakit, gauze askotan dauzketzen ezberdintasun basek. Orduan, amene, hortan ibiltzeienak eta kriterizu daukebenak, eta ez, zea bat, kiloldei bat, bezik eta kiloldei desberdinek dauzkebenak, eta prezizio horiek planteatzen daizko behar, biosegi bitze zaizko belako egokineko zek dira, nik ez dakit, beste erresetan hain garezti bat no bezeatik dauden. Bosketa... Nik beste akeratzen betiu jut, arazkio, eta darri batzuten, danak horrek predizioen molin. Hori informazio bezala. Eskerrik asko. Datu bat,
gaudanetan, aztin dago aldiz jura egezula prezisio hori, eta zumba bi klase bakarri dira. Ni betu duten prezio, aztin bieun eta bazkirentzat. Danetan iguela, betu dut. Prezisio bat dago, jura egezula prezisio bat dago, zuk esatezun €1 egizetago jura egezula aerobikiko nahezun klasean eta ezbikinteko nahezun klaseta eta pilateseko nahezun klaseta. Zumba aparte dugu eta aztin bi bakarri dugu, bi aldiz bakarri jurek. Zuet esatezun jarduera hori da bat, hauerenetik aparte dagoena eta kostatzeana pilates bezalaxe, ziklin bezalaxe, pilates bakarrik guten mazean, €1 dira. Ziklin bakarrik guten mazean. Bakarrik inor ez da guten, danak beste apuntatzea. Normala prezio iguela dut eta, baina haueke prezio hori dut. Orduan, prezio hori bezki dagoela zertan izan, orduan. Osa, pilates €1 daure, eta zuet esatezuna, pilates ziklin hasean. Manaka eta berrize, eztabaida zertan ikuste dut, eta batzorde eusko, hortako izteko, bestela tatik berrizeatuko. Batzorde izteko, eta plenu izangoa, 3 ordugu emian mitxegon ez egin bezala guztu eta ez da. Porque tema doia jendia entzuten nahi denak ikusten nuna eztabaidi eta nuna deskonformidadea, baina errepikatzen nahi, bako izuten nigo izatu, baina errepikatzen nahi, aurra, komertu ikustegia desadostasunen nuna ondo hoxe landu berko jo. Eke nahi nosute bukatzeko, zerbait komentu, baina ukarik emateko da. Ez, azkenina bene beste zerbitzatu duten bezala, unibertsitatean adibidez, experimentalidade maila ezberdinen arabera tasa bat beste bat batzea. Ez da iguela, letratakuk berkia, baina horretik ez tipo lintzako, karrera berkinetako da, €1.000 ez dira etzen, medikuntza bezalako, laboratoriok hildekun gorputzek eta barren ditzituenak, €1.000 aiatzea. Orduan, zuko esan egizu, dirun arabera, zegoen kostun arabera obra berdeula, hori zatetu gotxena. Nik uste aktibidadik kostun arabera kobro ditula, eta ala daudela establezi duten. Osea, eta egia diskutitzen, tasak isotzien, herritar da nahi afektatzeko gendoz bat, eta aktibidad eta apuntatzeienak, nik ez dut uste, COVID-ek ze ikusixe dauken, egongo hau jendie baja eman berko benak. Baina, da gain koste bat, eta da, bakoitzek nahi dulako jutean, gauze bat, eta hor, etzat iruditzen aktibidadetan, ez dut superabite eskatzen, eta ez dut uste mazpatrok superabite ikeatik ekeunik, baizik eta orokortasun batin behitzetulako danak, baina bai ditzet aktibidadie, junber deula, zehaikea, kostie mantentzea. Hor, importantina da, bazkidina. Eta bazkidikin, beste eraikin hortan emateien, eta esango dugu gerilekue, gimnazixue, hor dauden beste aktibidade danak mantentu, hori mantentzen bazkiden kota. Eta dan ez dut mantentzen. Gelditzea, defizit bat. Orduan, guk defizit hori udaletxie zorionez bajatzen izan, eta COVID-ekon repunte bat ingoiu, eta gorak adikue. Hauten, €190.000. Orduan, guk planteatzen duguna da, 1,2 bat isotzien, isket, bazkidike, erabiltzailike, esfuerzo txiki bat egin da zeben, bestela, herritar danok egin berdeulako defizit hori udaletxetiken ordein ingoalako. Bustefiko, aldeko botu? Kontrako? Abstentzioa? Uste berdinketa dagoela, berdinketa da honin, berriz, emarta bosketa berdine, eta mantentzen hori bat berdinketa hori, alkatin botu bi bezala berriz izaten. Zik berriz bosketako, aldeko botu. Kontrako? Abstentzioa? Berdintasuna mantentzea eta alkatin guzak onartute gelditzea. Sigarreko puntua, kreditu gehiagarrien bidez, kreditu galdatzeko azkoitiko udaleko bost zenbakidun espedientearen hasierako honestena. Bosgarreko kreditu aldaketien bakarreu, eta kreditu aldaketa hau da €212.000 gerakine ibiltze dugu hortako, eta planteatzen joan partidak jartzien, die kreditu globala €20.000, saldutxoak kaleko espaloie €17.000, hor bai izan berdeu aurrekontun aurreikusik egin eukela espaloi zati bat
Berritzie, bertako bizilagunek eta ere filtrazizuk inda garajetan arazoek dauzkelelako, lehenko urti zati bat eintzan, eta hori beste zati seiteko aurrekontun jarrik egin nuken, eta nire ukizko beste 7.000 euro, debarrun aurri bakarrik izeteke, behera ikeun, ez dakiz egaldean hori, baina, trenbidaren zumartia emateun, ez palopuzketa hori eina izeteko ere bai. Eta, gero baitean beste partide bat sortze deu, ondo 15.000 eurokoe, hori Ibaiondoko asfaltago izan bezala, Ibaiondotik Altzibarraldea asfaltagoekin jarraitzeko. Partida hau partidie sortu eta gero lizitazio batakoa eta Zanduntxoak aleko ere lizitazio batakoa eta gero prozesu bat emango honek egikaritute ikusteko urtarrie edo otxaili izango dira prozesu administrazio guztixo edukatzeako. Horreko honetan, neurien zola, daraman bidea konpontzea da operatu duzunetako bat. Baina, harriko zer obra eta noiz eta nola egin aukeratzen parte hartzen ez dugun bitartean, ez etza, bozkatzen jarraitu dugu. Eskerrik asko, nire zapoi izateko. Iraitz. Bosketen godu. Markau, gehiukin, pentsat esan zure azartzen dut. Esan eko nuke, gu guren alde bozkoko dela, zein inberreko lan batzu die, da, egizera joseko gainek izan duna, gobernu erabaki zeula ze espalabia dagoela, baina, irizat, mileka espalabia dagoela arreglatzeko, da batu beste ze ordenetan arreglatzi, ez duela asko kontrapuntua arreglatzi da. Aztu intzat horrezatie, asfaltagoekin batea, badatzizute hor, zuaitzek eroizila, Altziberreko bide hortan, eta hor, espaloi zati bat, barandauek eta provizional jarrik daude. Horire, oin berritukoa, naiz eta gero horren goztie zuaitzen jabiei reklamago zago. Eskerrik asko da. Ez izan, ez dala hau zer bagarrik badatzen, azpaloi arreglatzen gordun, gauze askotan batatzea da, eta nik uste guk parte hartu erben dugula, herrixen dirua noa eman, ozerrein, eta legaldi plana kartzeko egine, baina ezkertzen kartzen bilatin, nik uste legaldi plan bat denon hartin itzitzen bergen dikola bintzen, hauztasun batean etzen magea, perfecto, azbaldi magatzen, bazioeko botatzen, hau ez, hau bai, osea, nik ez dut parte hartzen, herrixen nun diruen. Baiet, ez han, bai oanez. Nik ez dut uste hortago nahore hemen. Nik uste hemen nahola, itzen gobernukin, itzen zuekin, itzen danagin, eta, niro da, zein do, hemen adoz gore, hemen ez. Hori bintzen, uste itzen egin berden dugu, hemen ez da etzetzen, horretik bostatzen kontra, eta karpenak itik jau. Baina, Hoxen ikun izatea. Batzortik itzekiko daudela, dano dakiula ze gerakin gelditzean, eta ekarpenak itiko. Bosketen gogu, aldeko gutuk. Kontrako, abstentzio egiztao, onartu derritzen. Pasatzeka zazpiarrako puntua. Kreditu gehiagarrien bidez, kreditu galdatzeko Zubiobra Elkargune Institutua bat zenbakidun espedientearen hasierako onespenak. Balen pixketa aurreratu detan bezala, hemen dakarren kreditu aldaketa hau da, Zubiobra bertako gerakine ibili, eta, partide bat dauko hor, mazkatu egin bat esauna, eta hor jartzi. Eta hor dararota bat milez, azpireun da irurotailu komen ezazpi. Bai ezan hemen, Uztailin pleno berezi bat egin dula, ikusike COVID-ek udaletxeko zarreratan eta baita elkarguneko zarreratan ze eragin eukileik ezun, bi erabaki hartu genitun, eta esan nuke baina biseko hau bat ez onartu genitula. Izentzinak, bai udaletxien eta baita elkarguniene, kontu hartzailtzatik intzan aurre ikusten bat, elkarguni ze defizit sortu lehikezun, eta erabaki izan azan gerakinen reserbatzien, defizit horrekin,
eta udaletxine berdin egin duen. Udaletxine aurre ikusi gendun zarreratan ze jetxiera aukiko genitun, kontun euki gendun baite aurre kontun zematean ejekutauko gendun gaztue, eta diferentzixe zarreratan jistezana eta ekiena izan gaztue, horire gerakine egin gendun reservau. Momentu hontan dakarreuna da, elkarguneko reservaute da partide hori, gerakin hori, partida konkretu batin jartzie, dala, mazkuatro egitexo, iruieko bakoitzien egitexo ekarpena, baina hiruaren ekarpena hoinde, bi ekarpen inde ikustea lako ja urti bukatzako etzakula jauko, eta gerakin egitzen dugu partida hori handitzeko. Eskerrik asko, Joaquin, zerbait kontatzeko? Izurrite garai honek eragin duen zuloa tapatzeko dela jakinik eta horretik denon artean batzordeetan jorratutakoa alde bozkatuko dugula. Eskerrik asko Janila, Iritz. Zuzketeko aldeko dutu? Nago batez, onartuta. Zazia sortzearen puntua, behin betiko onespenen berri ematea. Nortutan bezala, behin betiko onespenaren berri ematea, Euskeu, udabatzeko kontu, aurrena 2008ko maiatzaren 27an, udabatzak onartutakoak eta legaziorik egon ez denen behin betikoz onartuta, etxez-etxeko laguntza zerbitzuko erabiltzaileen ekarpena ekonomikoa zehazteko kalkulu sistema aldatzea eta ondoriozko ordenantza fiskalaren aldaketa. Eta askoitiko merkataritza lokaluntzak ekintzaile berrien bitartez berreskuratzeko programaren oinarri arautzaileen aldaketa. 2008ko ekainan 24an, onartuak 2008ko udaleko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren aldaketa, COVID-19 gaitzaren krisiagatik bereziki kaltetutako kolektiboentzat 2008ko tasetan aparteko ugariak, eta askoitiko udalaren dirulaguntzen oinarri orokor eta espezifiko arautzaileak. 2008ko uztailan 15ean, askoitiko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoa 2008-2022 aldaketa. Eta 2008ko uztailaren 29an, 2008ko ekitaldirako langileen plantilla. Behatzigarrengo puntuan, aurrekontuari buruzko informazioa, bakizuten, matzazazutola, aurrekontutako balantze bat, urtean akumulatzen hilero, eta ordezko etxutela datu. Eta sartzegia, amargarrengo puntua, galde erregur. Joaquin, Janila, Iritz, zematek ezarezko denokar, sortziek eta 25 direnean, bukatu zematek, eta orko udal usuaren orko bilkulen. Eskarrik asko da eta pasatzen.